Venga ba. Nahiko bagenu, bi konparazioen arteko horrera egiketa egitea. Bietako bat aktibatuta baldin badago, zerbait egitea. Bietako bat baldin badago, horrera egiketa. Konfigurazioa hau izango zen, bestearen oso antzekoa, baina horrelaxe konektatuta bideo hauek, minus UBC-zera, resistentzia, orden aztertu dezagun. Ia, hemen, pentsatu dezagun horrera egiketa denez, pentsatu dezagun, hemendik hasi berga. Biek altuak baldin badira. Zeren bietako bat altu baldin bada, egoera berdina izan behar da. Biek altuak baldin badira, sartzen baldin bada hemen bat edo VSAT, maila altuak. Begira, impedantzia altu dela eta maila honetan honek ez daukan bateria eraginik, beraz, amairu, eta hemen minus amairu. Jode, bideo doiek gidatzen egon behar dira, itizitatea. Probatzen baduze, mozketaren eredua ikusiko duzte ez dela betetzen, baldintza, horiek biak gidatzen egon behar dira, kasu honetan, bideodoak, A eta B, on, eta on, zalantzarik gabe. Orduen, hauek gidatzen baldin badaude, 0,7 voltio hori behar da, eta hemengo tentsioa zenbat izan behar da, jode, altu hori, plus VSAT, ken 0,7, altua. VS gehi 0,7 voltio. Ken, barkatu, eroretzen dela, zen diodoak horrelaxe daude, pues 12,5 ken 0,7, 12,8, baina tensio positibo altua. Tensio positibo altua, konparatura zeroarekin, hemen honek ipini behar du VS positiboa. Itxen, hemen falta zait, V+, VO eta C. Irteera, VS, eta logikoki bat altua. Demagun orain, bietako bat dagoela altura eta bestea bajura. Adibidez, hemen. Bat eta 0. Hemen VS. Hemen 13 voltio, hemen minus 15. Joe, diodori gidatzen egon behar da. Hau, gidatzen fijo. Baldintzak eta ikusi itzaketzuzue, konfirmatu dezakezue. Zer gertatu behar zaio ni? Hemen minus VS, tensio bajua, oso bajua. Hemen, hau gidatzen baldin badago, hemen izan behar dugu leheno bezala. Tensio satori, ken 0,7. Osa, ken 0,7. Tensio positibo bat, 12 voltiotik gora, positibo altua. Hemen negatiboa, hau moztuta egon behar da. Muturranda asko ez tensio positibo bat, hemen negatiboa, hoi moztuta fijo. F batekin jarriko dut bakarrik. Hemen jarritzen dugu izaten 12 voltio. VS ken 0,7, hau baino asko altuagoa, hemen jarraitu behar dugu ematen VS edo bat logikoa. Bestearen kasuan berdina. Eta gauza ez berdina gertatu behar zaigu biak bajuak direnean. 0 sartzen badegu hemen edo minus VSAT eta minus VSAT zer gertatu behar zaigu. Minus amairu, hemen minus 15, voltio terdi edo 2 voltio horiek nahikoak izan behar dira, hau tensio altuagoa, biak gidatzen egoteko. Gidatzen egon behar dira, baina minus amairutik hasita. Minus amairutik minus 15, bale, biekon. Intensitatea pasatu behar zaie, baina hemen erori behar da minus VS, minus amairu, ken 0,7, minus 14 kasi. Tensio negatibo altu bat. Ez gazten hor, tensio negatibo altua, minus 12. Konparatzen gauden ez zeroarekin, hau baina askoz bajuagoa, irteera izan behar da, minus VS. Beraz, 0 logikoa. Etxa, hementxe daukagu, hor eragiketa bat, VSAT, minus VSAT teknologia digital honekin. Hor eragiketa. Beraz, gaurko 3 bloketxo hauek, jarri ditzakezue gure multzo handi horrekin daukagunean batutzaileak, etzailea, guzti horiek ere, hauek ere sartu ditzakegu horre pieza bezala erabiltzeko gure proiektuan. Vale. Orain orduen jakingo genuke argitxo hori pizten abiadura denean 120 km orduko baino altuagoa. Hain suposatzen zuen kotxe hori zoazela 120 km orduko, hor gora eta bera, kilometro bat gora, kilometro bat bera. Horrek, konparatzen baldin badegu maila batekin, horrego behar da argia pizten, itzaltzen. Hemen berogailua jartzen digunean ere, 20 gradu eta inpinitzen dugunean, martxan egoten da 22 gradu arte, eta orduen itzaltzen da. Naiz eta guk 20 jarri. 22 egotzen da, eta gero, 18ra jaisten denean, ez da berriz epizten.
Ez daukagu beti 20 gradu horietan pizten itzaltzen, baizik eta tarte bat daukagu hor aldaketak egiteko. Ez egoteagatik maila batean hor rato guztian pizteta itzaltzen, mekanikoki arazoak izango ditzakeguta. Horrekin zerikusia duen konparazio, konfigurazio berri bat ikusi behar dugu hurrengo atalean. 5, 7, konparazioa tarte horrekin edo eta histeresia. Konparazioa histeresiarekin. Zirkuitua jarri behar dut, aztertu behar dugu, eta zentzua eman behar diogu ideia honi. Begira orain, operazionala beti bezala, sarrera nuntza, VI, honek zerbait egitea nahi dugu, honen balio hauen arabera, eta orain arte genbiltzan konparatzen zeroarekin. Orain begiratzen egin behar dugu, hartu behar dugu VO, eta berrelikatu behar dugu, berrelikatu behar dugu, tensio zatitzaile bat hemen jarrita, R1 goian, eta R2 azpian, hori duzu uste dut, bai. Eta berrelikatu behar dugu, horrelaxe. Berrelikadura, baina ez doa mina egiten. Gure zaldiaren adibidean orain ez diogu minik egiten, baizik eta gehiago gustatzen zaio. Osea, asko korritu eta oraindik plazerra sortzen dio, eta oraindik gehiago korritzen du. Berrelikadura positiboa daukagu hemen. Hemen ez daukagu berrelikadura negatiboa. Beraz, hemen ez da gertatzen bi tensio hauek berdinak dira. Ez da gertatzen. Hemen konparadore bezala dago. Hemen irteeran izan behar dugu, edo hau, edo hau. Konparadore bezala dago. Ez daukagu berrelikadura negatiboa. Baina zer eragiten dute birrestentzia hauek? Ia, guazen aztertzea. Guazen aztertzea. Lehen da bizi, hori esatizu dana. Hau ez dago orain berrelikadura negatiboarekin irterako tensiori eusten eta finitoa egiten, baizik eta konparadore bezala dago. Hemen behar du edo hau, ez daukago tarteko baliorik. Orduen begira, jake tensio zatitzaile hau hemen daukagun, kalkulatu behar dut lehenengo balioa, V+, tensio zatitzaile bada. Irteera, maila altuan dagoenean, hemen izan behar dugun balioa izan behar da. V zat, osea, tensio zatitzaile honen zatiketa bat, R2, zati R bat gehi R2. Osea, denean amairu, hemen izan behar dugu, 0 eta amairu arteko balio bat. Eta denean, minus amairu, 0 eta minus amairu arteko balio bat. Osea, honek bi egoera dituenez, hemen ere izan behar dugu bi balio. Honen arabera. Ez daki noiz gertatuko den gauzak, baina balio horiek daude, maximoien eta minimoien artean. Ez da izan amairu baino altuagoa, eta ez da izan minus amairu baino bajuagoa. Bale, orduen, aztertu dezagun hau. VI eta VO. Eta hasi bernaiz, tentsio negatibo oso negatiboetara. Hau badakizu dagoela mugatuta VCC, minus VCC, hau ere bai gehienez hori, hemen etarteko balioak. Joan behar naiz minus hogeira, minus hogeita marrera, tensio negatibo oso altuak, hemen, oso tensio negatiboak. Honen balioa egon behar da, minus amairu eta amairu artean. Hau, hori, baina asko ze negatiboa baldin bada, hau bajuago izan behar da. Asko ze bajuago izan behar da. Eta hau altuago, ez dakize balio duen, baina altuago izan behar da. Beraz hemen, bai ala bai, V zat izan behar dut. Hau horren negatiboa jarri badut, minus hogeita mar. Hau bai ala bai, jakin gabe nola dagoen, bakarrik horrela pensatuta, jode. Hauetako, V zatera egon behar da, hau, hemen. Oso tensio negatiboentzat, hau bajua izan behar da, eta hemen V zat izan behar dugu. Bai. Bale, orduen ja, finkatu dugunez balio hau,
oso tensio negatibo hoientzat, hemen ze balio izan behar dugu. Pues hau, positiboa, hau besat baldin bada, hemen izan behar dugu balio hau. 0 eta besat arteko balio bat. Demagun hori dala, pues 0. Hemen baldin badagu besat, tarteko balio bat, tensio zatitzaia da, demagun hemen dagola. Suposatu dezagun bi resistentziak berdinak direla, pues erdian. Besat zati bi. Hori hor dago. Eta orduen, begira, hau konparadore bat da. Hasi gara tensio oso negatiboekin, ikusi dugu hau maila altuan dagoela, eta hemen daukagu tensio hori. Hau dago konparatzen, hau tensio horrekin. Bale, jarraitu behar dut hau igotzen. Igo behar dut, hau besaten dago. Eta hau dago konparatzen honekin, beraz, hemendik pasatzen ez garen bitartean, honek eman behar du ubesat. Eta VI hortik pasatzen denean, hau altuago izan behar da, hau baino, eta eman behar du minus ubesat. Orduen pasatu behar da bestaldera. Gogoratu bagatu zela hemendik, oso garrantzitsua hemendik etortzea. Bide hau jarraitu dugu. Hemen geunden, hemen egoteagatik konparazio puntua hemen genuen, hortik pasatu garenean, pues aldatu da, irteera. Baina irteera aldatu da, baina ere bai aldatu zaigu konparatzeko beste puntua. Zeren lotuta daude. Konparatzeko bi puntu daude. Hau pasatu denean honutza, orain V plus, eta hau. 0 eta minus 13 horteko balio emagun hemen dagoela. Ordene, hau aldatzeagatik, konparazio puntu pasatu da, honutza. Eta segitu du igotzen. Osea, horrein VI da oso altua, hau aldatu da, hau oso altua da, pues hau negatibo bai, hori xe, minusu besat. Horrein egin dezagun kontrako bidea, hasi gaitezen tensio positibo oso altuak, eragiten dutela hau minusu besatiz egotea, eta hasi gaitezen bueltatzen. Oso positiboa dira, irtera da minusu besat, baina konparazio puntua dago orain hemen, ez dago hemen. Osea, hau ere aldatu zaigu. Eta konparadori ere ez aldatu behar, bueltako bidean, honutza ailegatu arte. Hemen egin behar dugu aldaketa. Bueltako bidean. Tatxantze konparazio xelebrea, histeresia esaten zaila. Goraka goazenean aldaketa hemen gertatzen da. Eta bueltatzen garenean hemen txe. Eta balio hauek ziren oso ikusi dituzunak, hau, VSA bider erresistentzia hoien erlazioa, eta hau, beste hori, VSAT bider RB, zati R bat, gehi RB. Balio hiri, histeresiaren H. Deitzen zaio, eta zabalera osoa, pues, horrako, bi H izango ziren. Histeresiaren zabalera osoa, dia izango ziren, bi aldiz hori. Bi aldiz, VSAT, RB, zati R bat, gehi RB. Eta hau zertarako erabiltzen da? Pues berogailua, gu jartzen dugu, 20 gradotara, baina egonten da funtzionatzen 22 gradotara, eta behin itzaltzen denean, ez da pizten berriz 18 gradu arte. Gure kotxean, zertarako erabili behar dugu? Konparatzeko 120 kilometro orduko, baina hor egon beharrean argia pizten da itzaltzen justo muga horretan gabitzalako, definitzen dugu tarte bat, handiago, 5 kilometro orduko. Argia ez da pizten da 130 kilometro orduko, eta ez da itzaltzen 120 kilometro orduko arte. Ez egoteko justo muga horretan hor bagitza, pizten da itzatzen oso azkar. Histeresia. Konparazioa histeresiarekin. Orduan, adibide bat egin behar dugu teorian duzen adibide bat, ejerzizio. Praktika lau. Laborategien egin behar dugu, laugarren praktika. Lau minus lau. Bier praktika dago.
bai, bier transistorarena. Hor teorian gardenki 29an duzu, ariketa bezala, edo praktikako ariketa bezala, eta daukagu konfiguratuta 29 eta 3,3. Berredikadura positiboa, VI. Hau, 29K. 3,3K. Demagun hau 15 eta minus 15 direla. Eta esaten digute, VI dela, ezagatuko dut hau. Esaten digute ere bai, CVI sartu behar diogun. Hauxe. Denboran VI lau eta minus lau artean, ez da berriz, bai. Demagun hau dela lau, minus lau. Zabalago egin behar dut. Eta zer da? Hau VI, eta VO irudikatzea eskatzen dute. VO eta V+. Bastakit, ez dakigu. Horrelakotan egin beharko dugun lehen da biziko gauza da hoxe. V hori egon behar da 13,5 eta minus 13,5 artean. Orduan, bi konparazio puntuak, histeresiaren bi konparazio puntuak daude emanda bi resistentzia balioekin. Beraz, kalkulatuko ditugu. Ia, V plus hau, izan behar da. V sat, bidera hau, jarriko dut dena, eta igual 13,5, bider 3,3, zati hau egingo didazue, ez dut egin, ez dut ekarri eginda. Bider. Barkatu. Zenbat? Bale. 5 voltio. Bale, eta hau denean minus ubesat, pues eman behar digu minus 1,05 voltio. Balio berdina direlako. Orduan, histeresia gertatu behar zaizkigu bi maila horietan. Demagun hau dela 1,05. Eta hemen minus 1,05. Eta aldaketak noiz gertatu behar zaizkigu. Begira, hasi gaitezen balio oso negatiboetan. Minus lau. Tarte hortatik kanpotik, minus lau. Hemen egongo ginen. Balio negatiboak. Hemendik azpira. Irtera, positiboa. Irtera, hemen, 13,5, hemen. Eta honek segiten du igotzen. Baina noiz aldatzen da. Begira, bi puntu horiek daukagu aldatzeko. Baina irtera, V esaten ez positiboa, hemen aldatu behar da. VI positiboa denen. Aldatzen da, VI positiboan. Beraz, honek jarraitu behar du horrelaxe. Onutzaino, hemen, ez da aldatzen zeroan, ez hemen, baizik eta hemen. Eta hortik pasatzen dean, konparadoreak aldatzen du hemen, minus V esatera. Hemen. Berriz, minus V esaton honek eragiten du konparazioa, orain izatea bestelikin. Beraz, honek jarraitu behar du hor. Hemendik pasatu arte, tak, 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 orain aldaketa etortzen garenean hemendik nagatortzenean, ez da hemen, da azpikoan. Ez da hemen, da azpikoan hemen. Beraz, jarraitu behar dugu horrexe, onutzaino. Horixe, eta berriz onutza, justo hor, hemen azpikoan berriz, eta hauxe da izan behar duguna. Aldaketak gertatzen dira, berogailua dago piztuta 22 gradu arte, itzaltzen da. Eta temperatura 18 ilegatzen denean, orduan pizten da berriz.
edo eta abiadura denean 150 eta itzaltzen da. Eta denean 120 orduen pizten da. Tarte bat konparatzen ari gara, edo hartzen dugu tarte hori aldaketak egiteko. Tari egin dizagun gure adibidea, kotxearen adibidea. Demagun, bueltatu gaitezen, argi bat piztu beharko dugula, haukendu behar dut, gure kotxearen adibidean. Adibidea. Bueltatu gaitezen, konparazio simple batera egitea. Ontara. Kilometro orduko, abiadura hau baino altuagoa denean, argitxo bat piztea behar dugu. LED bat piztea behar dugu. Hemen behar duguna da sensorearen irakurketa. Eta erabili behar dugu sensorearen irakurketa egokitu dugunean. Ja daukagunean VS, eskalarekin, 30 milivoltio kilometro orduko bakoitzeko. Hori izango zen egokitzapen ondoren, puntu hori hartzen badegu, VS hor daukagu. Eta nahi dugu jakitea, VS hori denean, 120 kilometro orduko baino altuagoa. Eskala honetan, abiadura horrek eman behar digu tensio bat, daela 3,6 voltio. Sensorea dagoenean 3,6 voltiotara, 120 kilometro orduko goaz. Orduen, konparatu beharko dugu VS, balio horrekin. Proiektuan, konparazioak egin beharko dituzuenean, 3,6 voltioz dituzue izan behar. Erreferentzia bat lortu beharko duzue, beti bezala tensio zatitzaile batekin. 3,6 behar badituzue, erabili beharko duzue bateria, elikadura, ez daukagu 3,6, eta lortu beharko dugu hemen 3,6 voltio. Nik egiten dudana da, 150 kilomio banatu, 10 kilomio voltio bakoitzeko, eta hemen jartzen badut 36K, ez egun nahi duzen bezala, eta hemen 114K, 150 banatuta, voltio bakoitzeko 10 kilomio, hemen 3,6 voltio. Eta 1 miliamperreko, oza, 1 mikrovoltio, 1 mikroamperrekin usteot. Hemen bufferra beharko genuke. Hau resistiboa da, baina eski honen impedantzia altuak ez du eraginik izan behar hemen. Beraz hemen bufferraztuko behar, isolatzeko. Honekin isolatuta geratzen da. Orduan hemen zer daukagu? Badaukagu informazioa, digitala, hau positiboa denean, 120 baino azkarrago guaz. Eta hau denean, negatiboa, zero logiko bat. Edo nahi duzuna, ja, esan nahi logikoa hori daukagu. Eta askatu digute argi bat piztea. Eta proiektuan ere piztu beharko duzu argi bat, LED bat. Bole, nola piztu dezakegu LED bat? Pues hemen 13 voltio baldin baditut, hemen jartzen badut erresistentzia bat horrelaxe. Badaukat LED hori piztuta, hau 13 denean pizten da. Minus 13 denean itzaltzen da. Baina, gogoratzen baduzue, hauek, guk nahi duen argia emateko behar duten intensitateak dira 10 miliamper, 20 miliamper ingurukoak. Eta gogoratzen baduzue, honek ezin du eman 4 miliamper baino gehiago. Hemengo irterako esan genuen 4 miliamperretik azpira mantendu beharko dugu, zeren bestela V-sat hori jisten da, bederatzi dute asko ze gehiago jisten zen. Gogoratzen duzue arazo hau nondik datorren, bihar praktikan egin behar duzuen zirkuituarekin. Badukagu adimena, hemen, baina behar dugu potentzia upizteko. Honen arabera, zer erabili beharko dugu. Horrela ezin dugu konektatu. Hau behar dugu, eta honek ezin du eman. Badauka adimena, baina ezin dio eman hor behar duguna. Zer aritu gara egiten, eta bihar egin beharko duzuena zer da. Pues erabili transistore bat, erabili gure elikadura hemen, behar dugun potentzia emateko, ez emateko honek, emantzala honek, baina adimena honen arabera. Konfiguratu dezagun hemen gure BJT, horrelaxe, konfiguratu dezagun erresistentzia horrek, hori, hau asetuta dagoenean 20 miliamper emateko,
ariketa hauek egin da dituzu, Eta aukeratu dezagun RB, honek ematen dituen irterako tensio hori dela eta asetzeko hau asetasun sakonean, 3 aldiz gehiago. Hauek egin da dituzte, bideotan ere badaude, eta bier praktikan ere behar duze hau, egitea. Aukeratu beharko dituzte hau, eta hau. 15 voltiokin asetzeko, 3 aldiz gehiago, eta honekin mozteko. Honekin mozten da zuzenean. Kontuan izan da, hemen -13 daukagula. Eta hemen igorle mutur hori oso dopatuta zegoen, eta honek jasaten dezaken tensio inberso gehienez -5 hemen -13 gabiltza sartzen. Beraz, laborategian ez aztu babesten. Ez aztu babesten. Gogoratzen baduze, diodo hori babesteko jartzen genuen. Hau, 15 denean, moztuta da bozteok gara gini, eta -13 denean sartzen da, gidatzen sartzen da, eta tensio mantentzen du -0,7. Ez da ere gartzen -5 eta -13 gutxiago. Beraz, bierko praktika hau izan behar da. Proiektuan argia piztea behar dugunean, transistora behar izan behar dugu. Eta zergatia hause. Bere garaian ariketa bezala ikusi genuena, oraintxe justifikatu dugu. Eta orduen argitxo hau, piztuko zan bi hauek konfiguratuta, abiadura hori baino altuago denean. Bloketxo jarri genezak hemen marraztu da zirkuito potolo handi hori, eta proiektuan ere horrela egin behar duze, eta argitxo hori hortxe piztuko zan. Vale. Pues, hobetu dezagun hau. Resulta, pues, 120 kilometrotuko goazenean, hortxe, si pasatzen naizen pasatzen, argi hori pi dabil. Jode, konparatzen dugulako bakarrik maila batekin. Ostra. Ez, egin dezagun hau hobeto. Ondo dago, okei, baina putus benzioz. Hobetu dezagun. Jarri dezagun konparazio bat tarte batekin. Jarri dezagun histeresi bat. Egin dezagun konparazio hau, baina ez dezagula egine justo hor. Egin dezagun, izan dezagun histeresi bat horrela xekoa. 120 kilometro orduko, plus minus 5 kilometro orduko. Hau da, piztu dailela 125ean, eta jaisten garenean 115era, itzali dailela. Piztu 125ean, eta itzali 115ean. Ia nola izango da. Histeresia behar dugu. Histeresiaren blokea behar dugu, marraztu behar dut histeresiaren blokea. Hau da. R nola zeuden, goikoa R bat, ez? Goikoa R bat. Histeresi bat behar dugu, horrela xe. Eta histeresi hori egon beharko da, hemen zentratuta, 3,6an, osea, bai, jarri dezagun voltiotan, hemen oraintxe jarri duguna, 3,6 voltio, eta histeresia voltiotan, eskala honetan, KS 30, bai, 10 milivoltio kilometro orduko bakoitzeko, eskala horretan, 5 kilometro orduko zenbat voltio dira. Kilometro orduko bakoitzeko, 30 milivoltio balin badera, 5 bider 0,03, pues 0,5 voltio. Plus, minus, hau ulertzen duzu, guk erabakitako eskala, proiektua diseinatzerakoan, egiterakoan, esan nahi hau, berdina dira. Abiaduran, edo guk erabakitako eskalan, hause, histeresia hause egin beharko dugu. Gauza da, hau konfiguratu den zake balioiekin, gauza da, ikusi dugun histeresia hau dagoela 0an zentratuta. Ez dago zentratuta 3,6an. Mikago lalitxe, gaukaguna, ikusi duguna, dago justo 0an ikusi duzue. Nabitze dago konparatzen balio positibo batekin, gero negatiboarekin. Osea, honek egin dezake hau. Guk izu dagoen bloke horrek egin dezake hori. Konparatu 0a tarte horrekin. Orden, zer egin beharko dugu baldin badaukagu hemendik VS. Eta nahi badegu histeresia bat izatea puntu horretan.
Honek zeroan egiten badu histeresia, mugitu dezagun hori 3,6 gutxiagora. Osa, 3,6 hori bihurtu dezagun zeroan, kenketa batekin. Itxuen, gero marraztuko dut. Eta aplikatu dezagun histeresia, hemen daukagu seinale horri. Eta hemen jarri dezagun plus minus 0,15. Horrela lortu behar dugu justo hori. Eta proiektuan ere horrela egin behar dugu, Histeresi bat behar badugu, hau erabiltzen badugu, lehen da bizi erreferentzia behar dugune puntu hori kendu egin beharko diogu. Vale. Orduen, diseinu bezala hause, eta zirkuito bezala, kentzailea, jarri ditzagun. Kentzailea. Kentzailea. Guztiak berdinak. 40K. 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 Honek egiten duena da, hau, ken hau. Eta gu nahi dugu egitea VS ken 3,6. Orduen 3,6 lotzeko berriz. 36K, 114K. Hemen buffer bat. Konektatu behar du dalako rutza. Hauxe beharko nuke, konparazio bat histeresiarekin egiteko. Eta orain bai. Hau ja, zeroan daukagunez. Hemen 0 voltio izatea, esan nahi du 120 km orduko nuala. Ikusten duzu? 120 km orduko nuanean, hemen 3,6 voltio. 3,6, 3,6, 0. Hemen 0 izatea da 120 nuala. Hau positibo izatea, esan nahi du gehiago nola. Eta gutxiago, izan nahi du, gutxiagora nuala. Eta orain zer gertatzen zaigu? Diseinatzea. Histeresia balio hauekin. Hau da, H da 0,15, H zan parte erdi bat, beste H negatiboa balio berdinarekin, eta honen balioa zan, horatzen baduze, tensio zatitzaile honen balioa, RB. Hau da, konfiguratu beharko dugu bi resistentzia hauek, hau denean V-sat, hemen 0,15 voltu izateko. Eta hemen ez ditut kalkulatu. Gutxi gora bera egin dezakegu, baina demagun, V-satela 13,5. Orduen, hartzen ditut, 155. Osa, 10 kilomio, voltio bakoitzeko hartzen badut. Hau izango zen. 1,5 hartzen badut hemen. Eta orain, itxin, zuen modura egin, Eta hemen, 100 kilomio hartzen badin baditut. Osa, banabil banatzen 125 kilomio, osa, 10 kilomio voltio bakoitzeko, bi resistentzia hauetan hemen 0,5 voltio izateko. Uste dut horrela izango zen, haitxe. Jodir. Koma bost. Hola xin. Eta horrela xe konfiguratuta orain, histeresi honekin, hemen izateko 0,15 direla 5 kilometro orduko, hemen izan behar dut konparazioa histeresiarekin. Eta orduen orain, argi hau piztu beharrean honekin pizten badut, hobeto. Egon behar da, piztu behar zaigu 125 kilometro ordukotan, eta itzali behar zaigu 115. Histeresiarekin. Orduan, hau marrazten baduzu zirkuito potolo horretan, badaukazu arkitxo hori piztuta gure sisteman. Bale. Hau segarkoa. Da gaur, nire ideia da proiektua ikustea.